Ni segiduen jartzen az, gauzak eitzen eta pilo bat, Deitxetzat, erramintzak. Eta igual erramintzak bihurtzen dire, besti printzipalien, buelta bat emon da, arti fai batatik bai dator, igual zu pentsetazu ez da bela funtzionetan, baina jartzezu beste era batera eta bai funtzionetan dugu. Baina horrek daukana da, edo eskatzen duena da, ordu pila bat sartzea. Porque ez da, gaur egingo dut, 2 minututik 5 minutura. Ez, horrek eskatzen du gora, atzera, aurrera, atzera. Eta orduan nik kontziente naiz, hor badagoela konposizio eta estudio lan pila bat, eta eskertzeko da. Nik bide klasikoak ez ez guztien, nik goten nire bidea eta nik eltseko nik guotenera nik nire bideen got. Igual ezin iman. Kesitez zer dan estandarra, baina ni nire finalera nazalduko estandarretik inoiz. Gure lan prozesuan, ni gidoia idazten dudanetik, Aitorrekin hitz egiten dut. Hitz egiten ditugun gauzen arabera, beak bozetoak egiten ditu, musika bozetoak, eta bidaltzen dizkit piezak. Badakitzen aritzen da, musikalizaz hasten da, azkenien, normalien, dicen los canones, hasiko dela, rodaje hasi danien, gero postproduzioan eta bar. Nik esan etxon, nik jagut, hasi, nik uste dut naturalena dela, hasi baina harino rodetan, ze bastu guaitzen berba, ze tu itzen gara, ze guztetea jatzu, ze arte guztetea jatzu zuri, ze musika, ze arkitekto, ze artista, pintor, eta bar. Ze kolorerekin definituko zenuke serie edo, ez dakiz eta oso zeratik izan zen demandante informazioarena bere lan egiteko moduan suposatzen dut hori, gauza horiek laguntzen ziotelako. Azul arkitektoniko bat, gris aurantxako doien azul bat, horrepe bai musikan etxako esaten du pilo bat. Nik kasi hori da importante haue hasik eran gidoi irakurtzi baino. Eta ja hortik hasi ginen musikak eitzen. Jo le mandaba mogollon. Aproximación número 1, aproximación número 2, tal, da. Eta niretzat oso baligarria izaten da, ze askotan filmatzera joan, komoan jarri, eta derrepente jartzen dute musika bozeto horietako bat, eta eta derrepente pentsatzen dut. Boztu! Planoa ireki behar dut. Bide bat erakusten dizu, orduan, hori oso guai dau. Ondo esan da, zuek? Nik uste lagunetatik aparte, de lehenengo pertsoni dituztena objektibamente, en plan, guote zukeitzi soinu bandio, izen zen koldo eitzeko ondarra bat. Ni ezagutzen nuen bere musika, bere bakarkako diskoa eta ambiente guztiek eta iruditzen zitzaidan, hor bazegoela zerbait. Ambiente horiek, zinta ireki horik, hotxa... Eta pentsatu nuen, honek zela kontrastez funtzionatu zezaken zerbait, azkenean ondarrauak arrantza mundua, natura, itxasoa, berdea, ez dakiz ere, eta nire nuen pixkat zerbait zikinago eman, testura bat. Egizera que berak arrez gehien bala horre, alban elegidu beste donor eitzeko hau. Musika ikesi dut, bai pianoa, solfeoa txikitzutik. Aldi berien musika elektronikoa hasi nintzen serio hau eta gauzotan investigetan autodidakta moduen. Asko jone ban eta asko ibili nintzen musika elektronikoagaz eta gero nire buruen beti egon zen zinerako musika itxie eta horregaitzi joan nintzen zine eskolara bai
Eta, bueno, kasualiadek, edo ez kasualiadek, bate jakin, amaitzune hori momentuen zinerako konposaketak eitzen buru belarri. Bai, alboko ati eta estudio barrizekin goguz. Konponiuteko eta grabetako, basamen, por ejemplo, ari kuarteto batera alde grabeu, bero sexteto bat, enbez de joan bez estudio batera, eta gramen postproduzioa itxeko bai. Zeru hauak, egon gara, paralelo egon gara HBO-ko bat eta Netflixeko bategaz. Ondarrabak baten agertzen da denpora gutxi zen, ilusioen gozten erabiltzie. Da, como variazio bat, bazen nerea, inspektorie bai, bada personaje bai lehenengoan da, bai bigarrena, bera da protagonisti horren, era como zu bera bestizen moduen, nik ustot bai guztia askule, como que eukitzie koherentzi bate moduen. Harmonizek eta akordiek, por ejemplo, antzekoak dire, baina beste instrumentu batzukaz, eta holan. Bai gure izengule, ondarraoak, zeruaoak, eukitzie como koherentzi estetiko eta harmoniko bat, eta bai. Ez dauka zerikusia aurrekoarekin. Beste leku batean kokatzen da, beste historia bat kontatzen du, eta hura ondarrun gertatu bazan, hau da guztiz urbanoa, zikinagoa da, ez dakit moralki zalantzagarriagoa alderdi guztietatik. Eta argi aldetik, are gehiago arriskatzeko beharra, ez gau gehiago egonda eta pixka bat gehiago desfasatzea, gehiago iaia komikira eramatea dena, eta musikaldetik ere, esango nuke traileroagoa dela. Apetece da pillo, gauza de design de velocidad a saco, o sea... Hori se me da, eso se me da, esto me cuesta más, hostia. Como de, te estás mirando y lo estoy entendiendo y... Minimoa da, baina da hori oso hieratiko ez geratzea, eta gero nik daukadana pixka bada bizio globala, eta badakit ze irudiekin doaz, edo ze nondik gatozen, nora goazen, pues vamos a por ello. Eta gero gainera, prozesua luze juten denez, hasiera-hasieratik hasten garelako, gidoitik, ematen digu denbora ados egotera, ez? Askotan gero gau ez izango da, argi guzti horiekin sí que nos da como para... Eta gero, niri hau iruditzen oso iluna, baina beste ez dakitzea, orduan usten duzu bi aste eta bi astetara ikusi, beste hau grabatu dut eta txufo etorri da eta bajoa sartu du eta que guapo con el bajo, no sé qué... Engorri latzakea, azkenean da ensaio gela batean egotea bezala, talde batean jotzen dezunean, te pones beso sintes y ya está. Da zuzendari bat oso musikari baten pentsamendu ebedekola. Da gero bebai da berak pertsona gauzak super klaro dekozena, hori está muy guai. Baina da, netzako hori, netzako garrantzitsua da, argilekin egin dugun hori de abrir contraventanas, de que va a ir de la oscuridad a luz, musika egin eta gero ya laugarrenean viene el puto desastre. Bai badau momentu bat, nun ikustengo desazte, hau ez, hau onarte ezazte guztetan, hau onarte bai, da, como dialogo bat bizon artien. Hori koldagaz oso txuloa da. Haze gusto sonadeko eta... Bai, klaru dauz zerrek funtzioneko eskun FIFO, baina tope digu zer esan, ostia. Horrek ez dibidu urke baten ze topo dugu. Hori, baina igual zeu zer arraro topo. Bada prozesu bat, asko hitz egiten duguna eta konpartitzen duguna, baina musikaren sorkuntza berea da. Osea, nik ez daukat puta dirik ere, nik... Gu pide bat itxenguna da herramientak eta grabeu, eta musikoak eraten guzenien estudiora, por ejemplo, aparte grabe partituratan da bena, esaten gu, venga, sokadanak, la baten, ez dakiz ema denpora, anoteri gitarri egaz, akorde honetan, grabeu 10 minutu da kople diferentiek. Inauteri txeloan, badakizu ze dibujo harmoniko dekon, horren ganien, ez dakiz ema, eta gero nireko tamen materiala, eta nik eitzen dut, nire erara erabili, eitzeko gure puzliek. Honegateko gu kriston materiala, honegaz basiagaz.
gaina hor variazioak ditzakezu, ez? Osea, hau basera zer hartuta eta gero sartu gitarrak edo Pero pedalatatik paseo eta que se vuelva como medio loco esto. Pila bat grabatzen dugu, baina de repente montaje aldatzen badut musika aldatu daiteke, edo montajeren erdian musikak ere aldatzen ditugu, orduan. Esaten izuna pianotxo horiekin eta de repente... Ostia, da pixka bat free jazz sesio bat bezala, ez? Eta orduan elkarlana ere askoz ez emankorragoa edo lan egiteko txuloagoa da. Emotibitate minimo hori ere ez dagoela gaizki, osea, Dudire cotorregas acórdegas, el primero, ¿no? O sea, un se atorna, ¿eh? Así que eran, estribilloan, ahora Marriren biot. Está guapo para una vez, porque es guapo, pero yo creo que todo el rato no funciona. Estribillo osoa da, re sostenido, fa. Hori da denbora osoan? Ah, tenía mal apuntado. Claro. Avisa, musiquero, tú, a ver. Avisa, tío. Ni noien lekuetara betinaz como el ikasketak eta horra, ni seguramente flojo nahi zengo naz beti. Dakitz danetatik apur bat, baina zebez konkretoa asko. Ostras, momentu oso txuruak egon die hor... Hortik, gustatzatzu bigarren partin pixketola gore Asko, artezketola? asko. Bai, seganera zauz hor como freno de mano agaz asikeran, da gero da como fuaa! Artea ez da matematika, osea, ez dezu zergatik jakin behar asko, ez? Da pixkat bizio bat izatea, ez? Eta gero bizio hori gauzatzen jakitea. Osa, nik bai ikusten eban, segun ze proiektutarako ja, nik nire habilidadiek labur gelitze zirela bai orkesta baterako idazteko, ero kordenan ensemble baterako idazteko. Toma bate hasiko gara, bale? Toma number 1. Hau Xabi da... Osa, nik imagine bitzen dut, gero Xabik ejekute bitzen dut. Lan egitako naiz. Makina bada, tío. Orkestak eta... Osa, Xabi tiene como el de la personalidad perfecta para manejar así. Ez jun volumena topatzea. Osea, más tenue eta bilatu afinazio ondo, bakitala super jodido, osea. Xabi Zeberio da oso musikari hona da, jadeu Mikel Aboagaz, Oskorrigaz, Benitogaz, hainbeste urte, eta gero da tipo bat bai konposatzeko momentu bai oso abie dana, eta gero jente hona. Making of. Nik uste oso ondo elkar ulertzen gehan bi pertsona gehala, nik esango nuke bere proiektu guztietan iaian lan egin detela, bere pelikula edo gauza guztietan, eta berak nerekin lan egin dugu elkarrekin, eta amistadea handia sortu da gure artean. Oso ondo konpaginatzea esan nahi bere utxuneak nolabait nik betetzen ditut eta nire utxuneetan beak dauka pixu handia, ez? Eta beak konfiantza guztia dauka eta ni daukaten bezala beregan nire proiektuan, ez? Kasi ritmo barriña, cacaconklon, ¿no? Ya. Bai, es que queda raro esto al final siempre. Esku hartzea handia utzi diotela alde hortatik, ez? Asko sinisten dutelako bera daukan intuizioan, oso pertsona bere ibilbidearengatik oso interesgarria da, ez daukalako prejuiziorik lanerako, musikaldetik esperimentatzeko eta oso ideia erakargarriak eta politiak izaten ditu eta alde hortatik asko aportatzen diote proiektuei, ez? Bebain ikusten dut, artie berez, bebai dara desizionak hartze eta jakitxe zerrek funtzioneko da ben.
horre bai badagoela intuizio punto bat, nun usten dut harin ikustetela ze joango dan ondo, ze joango dan txarto. Nik dana bazetan dut nire intuizioan. Hor ondo? Bai. Justo, limitien. Ez, ondo. Apo, a mí me gusta así, Lento. Vale. Aitorrek dauka oso modu berezia unibertso espezialak sortzeko eta gehien bat konplizidadea handia daukazunen eta konfiantza guztia beste personan lan egiteko modua handiago egiten zaitu, nolabait. Eta berak suplituzten nire karentzi absolutoak ejekutetako, eta ja jartzeko pro. Ja, eske, bigarren elegantia igual, no? Edo zer? Claro, igual, goran, bai, nik uste goran, eske garabe guztiekin, bai, nik horrengatik idatzinen goran. Hain da naturala, emoten dabela biziosoatik ez etxen garela eta denpora guztien gauzela lanien, orduan da, como, vale. Ni ondan hau hemen bai, ez? Ustet baietz, ez? Gera eternizatuko. Eta txartoitxe mazun be igual deko bere rollo, bai, Deskonexio bat horre musik eta hotxan horretin bai igual, ala geritxu ondo, oso que, bai. Nik besoa eman, zuk esku hartu. Complicada esa entrada, pero está Ala ere, beldurrik. Osa, anari izango zala, nik uste dut pentseta bat danon artien, da Koldok eta Marianek eta bai dire oso fanape bai anarinak, baina zea besti ustot nik, ze da como abesti fetitxe bat, nik lehen bidaiatzen abeinen pila bat, zan como Bilboran txaltzen, hor jartzen eman harriak en bukle, ez dakize ba. Horren esan joan izten basta zuen nik harriak engo eman. Harri pila bat dut zainoean. Ezin joa. Arrain bat oparitu. Argi nuen, norbaitek kantatu behar zuela eszenatoki batean, pixka bat Isabel Arrosereinikek Blue Velvetel egiten duen, ez? Orduan nahi nuen aktuazio musikal bat izatea, baina gure buelta eman da. Bai, nik hasieratik gustatzen zitzaidan Anariren kantu bat modu horretan sartzea, ez? Utzak aldera begiak, hitzak hiltzak eta oheak Diogenes. El rollo vals de kona harriak epe bai, guk potenzio gule ja gehiago dinok, askoz lentoa beda eta además, bat iluna, bero. Abezen hartzen damen jentiek, claro, nik hori bihurra deko, ezan dabe, joder. Nik usten dut dekola zerua baken eta ondarra baken espiritue harriak egaz. Niretzako prozesua da, disfrutatzen da, ez? Jutentzea grabaziora, eta derrepente nik ez nekien beste soka egongo zienik, eta basoaz grabaziora, eta esaltzea zeberio eta kuadrilla guztia, eta sokak, eta momentuan bertan, guazen probatzea, eta... Ostia, ez, da, como, hau, niretzat da, aur baten moduan, ez, como, movida guk montatu dugu, ez, benetan, como... Nahiko ikonikoa, la gelditzu, Esan dizuen, a mí esto me transporta. O sea, me dan ganas de hacer más para poder venir a grabar. Da, sentitzea zerbaiten parte eta ikustea nola, ez, idea batetik eta paper batetik nola derrepente hori gauzatzen den, askotan jakin gabe ere nola gertatu den. Justo hori da sentsazioa, como de gauzak aurrera da zenean, igual musika egiten du como eutxi, ez, eta orduan... Zer, lau nota die, baina, ui.
Ui, horrekin lortzea hori da oso Como zaila. te suelto, te agarro, te suelto. bai, Oso guapo. Ez dago Bratislavara joan beharrik. Ba ez, kilometro zero, esan askotan. Gure ingrediente nagusi askotan entusiasmo izaten da. Ziurrenik zerbait badakigu, gure alorraz ere bai, baina lanzatu egiten gara gauzak egitera, ez? Eta horrek nolabait elikatzen gaitu eta aurrera egiteko jarrera hori badaukagu, ez? Berari ikusti estudioanan, beste baten moduen eta disfrutetan, eta imagineo, grabetan anari narriak enbertxinoen gune, orkestiegaz, Guapísimo. txintxua generalien bai dire, como eurek eitzen dabezen gauzak asko zaintzen dabez. Hasikeratako espiritu, aunque proiektu handi bat izen, hori freskurie ez da begaltzen, hori niri atraidu itxezte. Ondo da, finala, nire uste jazta. Bai, sorprendenti da, incluso nei oin sorprendido ez entzuna. Toket idea, nire ahotsa eotie pixket desnaturalizaute incluso olako reberrola, exagerau batekin rollo, zate izun, rollo Lana del Rey, ola, pixket nik inoiz grabatzen ez deten bezala. Y yo nunca lo haría, por ejemplo, en un disco mío. Grabo mucho más seco y así, pero... Hori guapísimo dago. Hori da zeruak total. Arrain bat oparituko Ni ere mercenario izan naiz, baina sentitzea proiektuan, gustora zaudela edo ez dakit nola deskribatu ez, como proiektuarekiko leialtasun puntu bat. Metatuan begiena Zeko aldean Ze horrela lan egiten denean, eta niri tokatzen zaidanean ere, bestendako horrela lan egiten, nik sentitu nahi den, nik egiten duen lan hori guai dagola, eta nire inguruko jendearekin ere, gustora nagola. Porque es que bestela esperientzia puta bada. Egin dugun gauza politxena da igual, que has escuchado igual. Bueno, que cómo entra ahí, parece que no... Déjate de Bratislava. Oso ona. Latza. Ba, listo, eskerrik asko, nik uste otan baitxuzuela, ezta? Ze harintxo, ze harintxo. A un tiro, Eskerrik asko, ja, bai. No, ya está, muy bien. Bueno,